Egunon, Joana Goienes Zedaki deitzen naiz eta 35 urte ditut. Sortzez uztariztaja naiz eta betidanik Hiribereko auzoan bizi naiz. Sehaskan lan egiten dut, inklusioa aholkularitzan eta paraleloki Etxarri formakuntza zentroan sozial eta animazio arloetan formakuntzak emaiten ditut. Betidanik uztaritzeko elkarteetan parte hartzen dut, hasteko komite gazteetan uztaritzeko komitean, eta ondotik aritu naiz izartxo eta aerobiko kaskarroteko dantza taldeetan. Gaur egun Errisoinuko elkartean ari naiz. Niretako elkarteetan eramaten den lana garrantzia handia du herri baten biziarendako. Piero Ruge urbilduz itzaidalarik uztaritze baieko zerrenda kide izaiteko motivazioa handiarekin onartu nion. Pentsatzen dut uztaritzeko herriak hainbat erronka eraman behar dituela arlo desberdinetan eta nire iduriko uztaritze baiek bermatzen ditu sozial, kultur edo heziketa arloetan.